Funtsezko gairen batek laguntza behar izan duenean, hor egon gara. Osasun publikoa defendatu dugu inork arreta medikorik gabe gera ez dadin. Hezkuntza publikoa defendatu dugu eskolara joatea familiek duten diruaren menpe egon ez dadin. Baina badago hirugarren zerbitzu publiko bat bere zeregina betetzen urteak eta urteak daramatzana. Isiltasunean, aitortzarik gabe. Espainian, 80.000 abokatu inguru etengabe lanean ari dira. Pertsona guztiek kalitatezko lege defentsa izan dezaten, beren baliabide ekonomikoak edozein izan da. Profesional horiek lan hori egitea bokazioz aukeratu zuten, justiziak guztiontzat berdina izan behar duela uste dutelako. Kaleratze, dibortzio, etxegabetze, genero indarkeria edo atzerritartasun gaietan defentsa izatearen berme dira. Ofiziozko txanda du izena, eta hura sostengatzen duen legeak premiazko eguneratzea behar du. Justizia defendatzeko txanda da. Uztailak 12. Doako justiziaren eta ofiziozko txandaren eguna. Abogazia espainola. Ezagutu, baloratu, defendatu.